gure esperimentu esplikatzen dut, gamitxa hau bost zientifiko, bata baino bestea guapogo, eta bata baino bestea inteligentego, eta horba ikusten mikroa, hori nahi inteligentea mikroi. Bator, ikusten mikro, atorra, nola atorra enbera bakarri. Eta, txea zigo gehan, berezik. Hemen daukagu Julenstein, segurtasunaz beste behin, seguritate kontuarekin bera ez dugu edozein, bera ez dugu edozein. Bombona hotxak botatzen dira, balio ez dutelako, baina kolore laranjarekin badago zer egiteko. Esplikazatu bera, gu entzutera goaz. Maruazteko, dudarik gabe balio dula, trafikoa markatzeko. Dudarik gabe balio dula, trafikoa markatzeko. Begira horka nimidez, badaki animaliez, biniloekin etorri zaigu etxetiko nainoñez, etxetiko nainoñez. Animalia probatzeko, izoninbeko nada. Esplikazatu bera, gu entzutera goaz. Velodromoa gogora, motokarekin egin daiteke, rekordea ora, donorarekin egin daiteke. Anart berdago ondoan, trebea irakaskuntzan, oraingo ontan etorri zaigu mapa hartuta alboan, mapa hartuta alboan. Mikroa? Mapa guztiak izori daude, ez dira zorioneko, interneta alde batetik, GPS-a besteko. Esplikazatu beraz, gu entzutera goaz, kortina gisa hobeko, baieran sartu eta ezan da, geografia ikasteko, baieran sartu eta ezan da, geografia ikasteko. Zuretzan da aluzbek, hasiko altzara noizbait, firma kontutan aditua da, berak asmauzu Fahrenheit, berak asmauzu Fahrenheit. Jostizaharrez utzia dute, jada ordenadorean,
Temperatura igotzikoren izan daiteke hobea. Esplikatatu beraz, juventud-era goaz. Berdin zaio kolorea, forma honekin izan daiteke kistoren vibradora. Forma honekin izan daiteke kistoren vibradora. Azkenik horrek itenien, orkailua egin zune ber, arrautzan kaxa txikiarekin egin dezake edo zer, egin dezake edo zer. Arrautz guztiak akabatzean, hau frigorifikotik at, kongeladorren sartu daiteke, gau beste kultioa. Esplikatatu beraz, juventud-era goaz. Abretan jarri pixkat, kaxa honekin egin daitezke diseinuzko izotz puskak. Kaxa honekin egin daitezke diseinuzko izotz puskak. Bueno, hauan zientifikoan arrazkeria dukau eta gero pertsonan zeiteko asmoa daukeu. Ega, pasa mikro nantza.